Nazio askapenaren aldeko borrokari lotzeko konpromisoa hartu zenuela. Herri mugimendu zen erakunde desberdinetan parte hartu duzu. Ostera, herrian buruturiko operazio polizial mediatiko pasati dela medio, bost egunez torturatu eta urrutik espetxeratua izan zenuen. Gerora, zure sinesmenei men eginez, sasiari bide ilun eta gogorrari ekin zenion jarrera intsumitua burura eramanez. Alemanian atxilo hartu eta espetxeratu. Espainiaren atzaparretan utzi eta azkenik epaiketa politiko baten bitartez zigortua izan zinen arte. Gaurkoan aldiz hainbeste desiratu, maitatu, amestu, baina batez ere borrokatu dugun eguna dugu. Amnistiaren giltza jasoko duzu zure eskuetan, harik eta denbora gutxien egon dadiaren desio biziarekin. Horretan, euskal preso eta ieslari politiko guztiak askatzekoan, eman diezagun elkarlanei bide. Deno bai dugu zer esan, eta batez ere zer egiterik, animo berak. Postatunetik, baina batez ere falta direnak etxeratzeko konpromisotik, ongi zerra inigo.